Kaixo, Koldo naiz eta hau Euskara Okei kanala da, Euskara Zuzenaren kanala. Geroteago ikusi eta entzuten dira honelako esaldi okarrak. Ispiluan ikusi naiz, edo liburu bat erosi naiz, edo jaietan ezagutu gara. Baina ikusi, erosi edo ezagutu aditzak ez dira da formakoak, ez dira nor formakoak, nork formakoak baizik. Eta beraz, esan beharra dago, ispiluan ikusi dut neure burua. Beraz, neure burua ikusi dut ispiluan, ez ispiluan ikusi naiz. Edo liburu bat erosi dut, ez liburu bat erosi naiz. Edo jaietan ezagutu genuen elkar, ez jaietan ezagutu ginen. Akats hauek erderazko izenorde erreflexiboen eraginez eta analogiaz gertatzen dira. Izan ere, me he caído eta me he visto oso antzekoak dirudite, baina euskeraz ezin dugu erori naiz esaten dugun bezala, erosi naiz esan, baizik eta erosi dut. Beraz, liburu bat erosi dut, edo ezin dugu esan, ispiluan ikusi naiz, beti ere ikusi dut esan behar delako. Zer ikusi dut? Neure burua ikusi dut. Edo ezagutu beti da du formakoa, beraz, nor ezagutu dugu? Elkar ezagutu dugu. Hori da, zuzendu beharrekoa, eta bestelako zalantzarik balin baduzue, bidali mezu bat, eta gero arte.